Chuck Norris Oklahomako estatuan jaio zen, 1940ko martxoaren 10ean. Chuck Norris aktore, karateko munduko txapelduna, ex-militarra eta karate elkarte baten sortzailea da. Bere hasiera arte marzialetan 50ko hamarkadan izan zen, Hego Koreara joan zenean Ameriketako armadarekin. Estatu Batuetara iristean beste arte marzial batzuk ikasten hasi zen, adibidez Jiu-Jitsu, Machado edo Taekwondo. Bere lehen filma El furor del dragón izan zen eta Bruce Willisekin egin zuen. Pelikula honek ospetsu bihurtu zuen Chuck Norris eta honen ondoren beste pelikula gehiago zituen, baina famarik handiena Walter Texas Rangers telesailarekin lortu zuen. Gainera, Judo arte marziala sortu zuen, eta beste arte marzial batzuen teknika asko erabiltzen ditu. Azken urteetan interneten Chuck Norrisi buruzko txiste batzuk daude, esaten dutenak Chuck Norris super pertsonatzat hartzen dutenak. Esan bukatu. Ez da,